Egunon, lankideok, ikusentzuleok, azaroak 21 gaur, justu hilabete falta da negua etortzeko, urtaroa etortzeko, baina negu giroa bertan dugu, kolpetik sartu zuen, atzo bertan, elurra oso behan, ikusi duzu albistegiaren hasieran, ez da, errepide askotan arazoa sortarazi ditu. Oraindik ere, eguerdi arratsaldeko lehen ordura arte, prezipitazio nahiko emankorra izango da, eta nahiko maila baxuetan, 200 metrotik behera ere zuritu dezake, erantsi ez da, elur horri, lehen gauean bota duen elur horri, eta gero, batetik ekialdean prezipitazioa pixkat murriztu egingo da arratsalde partean, eta mendebaldean elur mailak ere pixkat gora egingo du. 600 metro, 800 metro egunaren bukaeran, gauean ia atertzera egingo du, bihar goizean izotza ekarriko du, baina gutxienez prezipitazio gehiena ia bota du, eta orain beste 12 bat ordu ditugu aurretik nahiko korapilatsuak. Ipar mendebaldeko haizea, temperatura benetan hotza, gaur dugu egunik hotzena, beroenak, iragarpenen arabera, ez dira 10 gradutara iritsiko, ez da itsasertzean ere. 9 Baiona Bilbo, 8 Donostia, 7 Tutera, eta Gasteiz eta Iruñean, 4 graduko temperatura maksimoa, gainera elurrak eutsi egingo dio, eta beraz temperatura hotza. Astebururako nahiko albiste honak, antizikloia sartuko du, bihar goizean prezipitazioa apurtxo bat, baina ia egunez ez dugu elurrik espero, temperatura hotza goizean, baina egunez epelxeago. Igandean epelxeago, hodei asko, iluntzer arte badirudi ez dela fronteri sartuko, beraz hori, gaurko eguna oraindik korapilotsua, asteburua desente lasaiagoa.